Bruno, logela txukundu eta gauzak hartu, etxe zaldatuko gara. Zer? Nire lagun guztiak hemen daude, ez! Badakizu, zure aitaren kontuak eta orain maletak egin, bagoaz! Zer ote da? Hemendik aurrera arau batzuk egongo dira. Esi hontatik ez pasa, inoiz! Eta atuntatik ez pasa. Bruno triste eta bakarik sentitzen zenez, beraitak debekatu zion atetik pasa zen zer dagoen ikusteko. Esi handi bat ikusten du, gerturatu eta esaten du. Hau lantegi bat dirudi. Zergatik zaude esiaren beste aldean? Ez dakit, tren batean sartu egin ziguten eta hemen bukatu dugu. Nola ditzen zara? Ni Ismuel, eta zu? Ni Bruno, zenbat urte dituzu? 8. Nik ere! Hitz egiten jarritu zuten eta lagunak egin ziren. Beste egun batean... Janari pixka bat eman gomen zedez, goze asko dut. Bai, noski, zuk aldetik hartuko dut zerbait. Eta, bakarrik zaude? Ez, nire aitarekin entoren nintzen, duela aste bat ez dudala ikusten. Arratsalerako ekarri zure pijama moduko beste bat, eta zurekin sartuko naiz zure aitaren bila. Arratsalde hortan... Gehiago jakin nahi baduzu?